Ibai sendagile. Ibai, leihotik anbulantzia bati begira zegoela erdi lotan geratu zen. Ibai eta Leire gurutze gorriko sorospen postu batean zeuden. Eguna lasai eta alai igaroko zutela uste zuten. Baina ez zuten lasaitasun handirik izango. Mendian istripu bat gertatu zela esanez deitu zieten. Helikopterora joan ziren bi lagunak korrika. Hegaldi luze baten ondoren kanpamendua ikusi zuten. Mendizale batzuk ikusi zituzten besoak astinduz keinuka. Haiek izango dira, esan zuen Ibaik. Pilotuak kontu handiz egin zituen lurreratze lanak. Arriskutsua zen hainbeste zuhaitz artean jaistea. Mendizaleak asko poztu ziren Ibai eta Leire ikustean. Urko lurrean eserita zegoen hankako minez. Goizean erori zen eta geroztik hantxe zegoen altxatu ezinik. Beren laguna zela konturatu zirenean, korrika joan zitzaizkion Ibai eta Leire. Ziur aski hanka hautsita izango zuen Urkok. Min ematen zion. Ezin zuen oina lurrean jarri. Ibaik hanka oholtxo batzuen artean lotu zion ospitalera eramateko. Lagun batzuk kanpamendura itzuli ziren, eta beste batzuk Urkori laguntzeko asmotan geratu ziren. Akanpaturik zeuden guztiei begiratu zien Leirek banan-banan. Batzuek behaz batean zeukaten zauria. Beste batzuek kolperen bat edo erreduraren bat. Bitartean, Ibai irratiz deika ari zen anbulantzia bat eskatzeko. Lehen eraman behar zuten Urko handik. Ohatila baten gainean jarri zuten Urko eta txandaka eraman zuten. Ibai bat zeharkatu behar zuten eta ez pentsa bat ere erraza zenik. Baina neska mutil ausartaiek prest zeuden hori eta gehiago egiteko lagun batengatik. Anbulantzia hemendik hurbil egongo da, esan zuen mutiko batek lagunak animatuz. Anbulantzia zain zeukaten bide estu batean. Ibaik altxatzen lagundu zion Urkori. Kanpamenduko lagunak nahiko goibel jarri ziren Urko agurtzean, baina bazekiten esku honetan muzten zutela. Ibai eta Leirek ongi zainduko zuten. Ospitalean anbulantziaren zain zeuden. Urko min emango ote zioten beldur zen. Baina hala ere, pozik zegoen, bazekien sendatuko zutela. Bere lagunek Ibai eta Leirek animatu egiten zuten. Hanka nola zeukan ikusteko erradiografia bat egin zioten, gorpuz barrua ikusteko argazki bat bezala. Erradiografia hobeto ikusteko Ibaik pantaila argidun baten aurrean jarri zuen. Garbi zegoen. Urkok hezur bat hautsirik zeukan. Han eskaiola jarri beharko zioten. Hanka ondo sendatzeko egun batzuetan ohean egon behar izan zuen Urkok. Lagunak bisitatzera joan zitzaizkion eta animatu egin zuten. Denek marrazkiak eta sinadurak egin nahi zituzten eskaiolaren gainean. Urko oso pozik jarri zen marrazki eta sinaduren bilduma egitea gustatu baitzitzaion. Azkenean, Urko oina lurrean jartzen eta kalera irteten hasi zen. Egun garrantzitsua izan zen hura beretzat. Joaten zen leku guztietara laguntzen zion Leirek. Lagunek marrazki polit bat eman zioten oparitzat. Bere abenturaren oroigarri bezala gordeko zuen Urko. Ibaik ezin zuen ikusten zuena sinetsi. Urkok hanka hautsita zeukan. Bideo hau gustatu bazaizu, emaiozu like bat. Eta harpidetu zaitez gure kanalera, antzeko bideoen jakinarazpenak jasotzeko. Agur eta laster arte.